jatorriz ezberdinak izan, eduki aldetik ez dira horrenbeste. Datozen minutuetan aukera izanen dugu horiek guztiak entzuteko. Aldez aurretik eskertu nahi diegu arrazategiaren aurkako olerkiak errezitaldi honetan parte hartu duten elkarte guztiei. Baita haien olerkiak helarazi dizkigutenei. Esan ere, guztion arteko elkarlana eta ezagutze hau baita arrazakeriaren eta diskriminazioa deusuztatzeko egunaren helburuen ataniko bat. Hasi aurretik, hori bai, olerki arrazakeriaren aurkako emanaldi honekin, Iruñeko alkateak hartuko du hitza, Joseba Xiron, Leguzunean, Arratsaldeon eta ongi etorri. Buenas tardes, Arratsaldeon, ongi etorriak guztiak. Poesia berriak izan baita, nire gabekeriaren aurkako tresna baliadosoa. Poesiak egin ukaezin bat erakusten dugu. Azalaren azpian, izakiak egiten gaitu oinarri berdinak dugula guztia. Hori aldarrikatu nahi dugu behin eta berriz. Azaleko ezberdintasun guztien gainetik, berdinak gara oinarriak eta berdinak izan behar dugu eskubideetan eta bereztasun hori aldarrikatu nahi dugu. Gure hiria egindar guztiontzako hiria izateko lanean jarraituko dugula adierazi nahi dizuet. Eta razismoa eta xenofobiaren sektoriarekin amaitzeko ekimenak egiten jarraituko dugula. Horrela bakarrik lortuko baitugu gure Iruña Iruñetako Iruña guztion Iruña izatea. Eta bukatzeko honen horretan egisa